Aurreko bideoan kontaktu batzuk sortu ditugu ikasleak eta irakasleak etiketan. Horren ikusiko dugu nola bidali guztiei, etiketa bateko guztiei, mezu bat. Joango gara Gmailera eta idatziko dugu mezu bat. Hartzailearen izenean jarriko dugu etiketaren izena. Ikasleak. Eta hor, ikusten duzuenez, agertzen zaiguia ikasleak taldea, etiketa hor dauden guztiekin. Orduan, horretan sakatuko dugu, eta mezu hau bidaliko zaie ikasle 01, 02 eta 03. Gaia jarriko dugu froga, eta taldeari bidalita. Bidaltzen badugu mezua, ikusiko dugu nola hemen daukat zabalik ikasle 01 saioa, berriro kargatzen badugu horria, hor agertu behar zaigu, luzatuko da baina agertuko da, bidalitako mezua. Hor dago, ikasle 01ek jaso du mezu hori, eta beste ikasle guztiek ere ikasle 02 eta 03 jaso dute. Horrela, beti izan aldugu, segun zein talde edo zein etiketak sortze ditugun, era oso erreza talde bati bidaltzeko mezu bat.